inguruan jokatutako probek, aurreneko irudi ikusgarriak utzi dizkigute Rio 2016. Baita negar malkoak ere, batzuk penaskoak, Nova Djokovic tenislariarenak. Badakitelako euren ibilbidea, espero baino lehenago amaitu dela. Baina baita postasunez beteak, zirrarak eragindako malkoak. Michael Phelps estatu batuetako igerilariak ere, ezin izan dio eutxi emozioari. Naiz eta historia osoan, beste inor baino ohituagoa egon podiumaren koskari goren ere igotzen. Bere 19. urrezko domina jantzi du lepoan. Baltimorgokoak, 5. olimpiar jokoak ditu, 16 urterekin parte hartu zuen aurreneko Sydneyn. Belaunaldi askorentzan, Phelps da olimpiar jokoen ikurra, Michael Phelps da izar nagusietako bat, baina gainontzeko parte hartzaileek bezala, urduritasunez bizi ditu aurreko momentuak. Proba aurreko momentu hoiek, igerilariek nola bizi duten irudikatzen saiatu da gure berri emaile Imanol Magro. Kaixo, berria lagunok, orain bideo bitxi bat egingo dugu. Saiatuko naiz zurekin bizitzen ze sentitzen duen igerile batek deitzen dutenean eta igerilekura irtetzen denean. Hau da itxarongela, hemen egoten dira deritzaten zai. Hemen dute, hemen agertzen da ze nondik irten behar diren, eskuinetik edo ezkerretik. Eta bain, irteera ikusgarriera. Eta hemen. Hau da. Ikusi zuen hori da, igerileku olimpiko batera irtetzea dena. Eta noski, hemen igeritzea. Ba. Oain utxik dago, lehen kazetari batzuk bainatu egin dira, gonbidatu egin naute bainatzera, baina bueno, ni nahi zau sartu. Eta hoxe, ba, beste gara, bitxikeri bat. Olimpiar jokoetako lehen asteburua pasa da eta jardunean hasitako kirolarien artean igerilariak izan dira egunkarietan titular gehien hartu dituztenak. Michael Phelpsek bere historiako 19. urrezko domina lortu du Estatu Batuetako taldearekin erreleboetan. Bere herrikide Katie Ledeckik ere urrea eraman du 400 metroko estilo librean, errekorra eginda. Bi kirolari horiek eraman dituzte titularretara Estatu Batuetako egunkari gehienak. The Washington Post eta The New York Timesek esaterako Ledeckiren irudia eraman dute azalera. Siostrom suediarraren eta Piti britainiarraren dominak ere albiste izan dira. Mireia Belmonte igerilariak brontzezko domina eskuratu zuen 400 metroko estilo proban, eta horri oihartzun eman diote Espainiako egunkariek. Antzeko argazki erabili dute ia guztiek. Mireia Belmonte ikus daiteke domina eskuetan duela. Euskal kirolariei dagokienez, Ander Elosegi piraguista izan da aurrera egitea lortu duen bakarra. Markel Alberdi kalean geratu da, baina gustura saldu da egindako demorarekin. Espainiako errekorra utzi baitute erreleboetan. Bestetik, uste baino emaitzak kaskarragoak lortu dituzte euskal txirrindulariek. Futbol partidak ere jokatu dira asteburuan, eta Brasilek goli sartu ezin da jarraitzen du. O Globo egunkariak hori egin du interneteko albiste nagusi. Bueno, hemen gaude Orion, Oiana Blancorekin, judoka kirolaria izandakoa eta bueno, Sugoi Uriarte ibili da lehiatzen orain Rion eta adibidez Oiana eta Sugoi elkarrekin lehiatu ziren adibidez munduko txapelketan 2009an Rotterdamen eta biak igo ziren hain zuzen ere podiumera. Kasu honetan Sugoi oin Rion bai ibilbidea ez da horren luzea izan, ez dakizu aukera izan duzu berarekin hitz egiteko, zer moduz dago, ze kontatu dizu. A ber, ba, gu egon ginen behaiekin, ba, Rioa jun aurretik, eta nik uste, ba, beha lasai zehola, bere aukerak zitun, baina judon gaudenak badakigu, ba, eozer gauza gertatzia dakala, eta beste danak ebai ba, oso prestatuta daudela. Hori da, ez hor daude munduko onenak, eta imaginatzen dut, gainera ez dakit, errez ez da izan behar, ez? Joan joko olimpiko batzuetara, eta lehen egunean mailarik onen ematea, A ver, pues
gure kirolak hori daka, ez? Ba, lehenengoa galtzezu eta ja ez dakazu aukera ba, beste borroka bat iteko, beste konbate bateako, baina jun aurreti badakigu hola dala eta bueno, nik uste zugoiek borroka hortan ba sakan guztia emantzula momentu hortan ba beak esatezun, ez? Ni baino begua izan da eta zu gelditu bertza ba zukin desunekin eta nik uste oso harro egon berdula, ze bigarren jokuk dia, 8 urte hauetan gauza asko inditu eta lorpen asko dazka. Eta bueno, ez da bakarrik han ze gertatu den, baizik eta 8 urte guzti hauetan ze ingun. Imaginatzen kirolari batentzat ez dela bakarrik garrantzitsuena emaitza, baizik eta zeuk esan duzuna, ez? Lasaitasun hori geratzea de ahal izan dudan guzti eman dut. Hori bai. Garrantzitsua izango da kirolari batentzat. Bai, bai, azkenen ba bueno, nei gertatu zait, ez? Txapelketa batea jun eta hain urduri zaude, opresio horrekin zaude, ba, sailkatu inberdet, eta zuk nahi dezu, baina ikustezu, ba, ez dezula zure honena ematen. Eta, klaro, zentzazio horrekin ateratzia, zatezu, jo, eski irabazidit, baina eski ni ez nahi zelako euneko eunen egon. Eta, bueno, ba, esperientzi bakar hauek bizitzia beste aldetik, ez? Ba, ondo egon naiz, nire barrunak angustia eman dut, euneko eunen egon naiz, baina irabazi indit, bueno, baina, bueno, nik adibidez esperientzi hori esan nun, eta atera nintzen disfrutatuta. Osa, tatamia zapaldunetik lehenengo pausua atera arte, disfrutatu inun, ez? Eta borrokan zaude, eta ez zaude pentsatzen beste zertan, baina disfrutatu itezu, ez? Judo egiten disfrutatu. Zure kasuan, 2012an Londresen hori, ez? Justo egokitu zitzaizun, orduan munduko txapelduna zen judokaren aurka lehiatzia, ez dakit. Piskat, esperientzia konta duzu gustora eta ibili zinala, ez dakit, zuk presin hori nabaritu zenduan, edo... A ber, ba, lehenengoakin tokatzia, pues, badakizu, ez? Ba, astezea, salienetik. Baina, bueno, irabaztea jute basea, dana irabazi bertzaile, momentu hortan, ba, nire bai, pues, txetikan lanak indani joan, konfiantzakin ere buruagan, eta momentu hortan inun, nik alnun guztia, eta bueno, borroka gainea, pues, ez genuen markatu ez batek ez bestiak, denbora bukatu zen, eta bueno, empatatuta gelditu ginen, orduan gero, ba, beste denbora estra bat jartzea, eta lehenengo markatze duenak irabazteu, eta denbora hortan izan zen, ba, beak, markatu zuna, ez? Eta nahiz da beha lehenengo bezala jo, gero bosgarren gelditu zen, zen nahi dut. Azkenen joku olimpikoke bai oso berezik dira, eta gauza berezike bai askotan gertatzea. Bai, pixkat igual eklipsatzen daube bai, ez? Kirolari baten, zuk esan duzuna, zugoi, 8 urte hauetan egin duen ibilbide guztia, askotan igual olimpiar joko epe eklipsatzen daube. Bai, txapelketa garrantzitsuna eta hori gehatzea egu, baina azkenen atzetikan zuk badak ez uzelan indezun, ez? Nik adibidez atzo beha hori esaten nire, oza, beha eta bere maztia zailkatu dira, bilak, eta nik etxian eukide eta apoio bat, de benga animo, benga animo, baina, klaro, bilak daudenen izorratuta eta bilak galdu, eta hor, bilen artean aurrea itia eta hori guztia bizitu duenak behaiek izan dira, behaiek bakarrik dakie ze esfortzin duen, ze... eta urtek luze jundia, bere emaztia gainea Londresen rankinen ondo zeon, baina bueno, beste Espainiar bat zeon bere gainetik, eta naiz eta mailan egon ezin izan zuen jun. Orduan gehatu zen horret, eta noain lortu du ebila jutia, eta hori nik esaten joan, zuek bakarrik dakizue urte guzti hauetan ze pasa ezuen, eta osea, ikaragarria dela horreotia bakarrik. Eta behin nola baloratzen duzu, lau urte geruago zeure esperientzia, ja pixkat reposo hori, ez? Ja, olimpiar jokoen ikuskizun guzti hori pasata, lau urtera. Neretzako hain gertu izatiak, jo, izan zen aukera bat, ba, etxeko danak juteko, eta behaiekin esperientzi hori partekatzeko egunero, behaiekin egon, momentu guztietan, behaiek ikustia. Ez azkenen zu hemen zaudenen, pues esan deuna, ez? Behaiek dira egunero animatzea izpenak, egunero daudenak zuri zehatzen, nik uste behaiek bai, pues merezi duela, ez? Osa, behaientzako ere, pues, parte diala eta neoteko, osa, eskubide osoa dakaela, eta
nei horrek asko betezian, ez? Familia neukitzia. Eta gaur egun, pues hori, esperientzi oso neukinun, kriston ondo pasanun, oso recuerdo honakin, baino, ai, zea gabe, osea, ez zait gelditu hor zerbait arantza bat, o, ez, osea, oso gustoa. Vale, vale, hau zan guztiza gaurko ze, eta, bueno, berak komentatze bare, Soianan komentatu dau, ez tala oso erraza, munduko onenak parte hartzen dutela, abiez, azte buru honetan baita beste kirolari batzuk, euskal kirolariak aritu dira, Igeriketan Markel Alberdi, txirrindularitzan Jon Izagirrean, Esante Esteban, gu baitu berri emaile bereziak Brasilen, Imanol Magro eta Eneko Iztelegria, eta beraiek kirolari hauekin egon dira, eta probak bukatu bezain laster, elkarrizketak egin dituzte beraiekin, eta ointxe ikusiko ditugu bideo hauetan. Zan Espainiako rekorra itxialde batetik, indogu, guna egin una zan pizka gaizagoa itxik itxia, 6 zentesime bakarri jaitxi ditugu, eta gizia zan ondo gehuazen laurok, eta kapaz ginean hobeto ditxeko, baina, bueno, behintzat, rekorra lortu dugu. Beste helburu bat zen rankinean gora itxia, 16. Gentozen eta 14. Bukatu dugu, orduan hortik bai hori bai beteta. Eta disfrutatzia zen helburu nagusienan eretako, esperientzia ondo bizitzia, eta gisa zen aurten disfruto duten karrera, geixen disfruto duten karreria da. Lasai egotia lortu dut, eta, bueno, piztina guztia disfrutau, jendiaz disfrutau, denbora eukido tortarako bebai, karreran bebai disfrutau dut, Igeri gustora indot, eta denbora ikusiko tenian bebai, ba oso posi geratu naiz, zen ere bigarren marka honena da, eta ba, hori, oso oso posi, gero disfrutau inal izan dut, ba, bueno, piztina guztia hori ikustiaz, eta nik uste dut nahiko positiua izan dela generalia. Nola izan da bizitzen, esperientzia olimpiko hau, ez da egite? Niretako pasada bat, ez, heldu nintzen edit riora bilan ez geuazen, baina ikusten zen ez da rion geuazera, entrenatzera juteko barrio erditiko juten ginen, kristola dara ikun ginen, gero ja, bilara sartzerakuan izan zen boom bat, ezken nian kirolari asko juntu, jangelan beba ikuntatzen ginen danok, ez da egite, beste jende famosua ikusi, espiritu olimpiko hori beba ikusten da, herrialdien artian rollo ona, herrialdian bertan beba itorrian oso rollo ona, eta bueno, hori, jendean ikusten da, kirol askotako jendia gauzela, eta danok helburu bat dakagula, bueno, bakoitzak beran nivelia, baina behintzat ona gatozela ba, espiritu olimpiko horrekin eta hau bizitzera tope. Bueno, oso horre izan da niretzat, sentzatze txarra duki ditut, gero tipekin ere arazo bat duki dut. Guztizat jutu baino gehiagotan eskatzen. Bai, kotxean zetsi naiz, baina bueno, karrera guztian ez dut izan dut ezer jan, eta bueno, atezen duan iritsi naiz dut gara, ba, bueno, egin deten, no, honea etortzeko egin deten lanangati, ba, bazkenen ba, merezin urako nahi ditxin. Ze izan da, izan da, sentsazio txarra beste? Bai, ezetasuna niri ba, mina asko egin dit, bero asko aziratik da, jetxinez kotxera, urea datea, baina bero arazotik ditute tripetkin eta bueno. Ezin darean ezin? Ezin darean ezin da, dina eman dut eta hartun ezin da gehiuskatu. Eta sentu hortan, izura, bukatu duzu eta egin dezu adabin. Bai, bai, noski, bukatzeko ja, bueno, pozik eta ustez bazkenen, ba nire familia, lagunak eta maite iten jendia, ba, igual du lehenengo iritsi, berrogeita margarren edo zutkatu azkenen, bai, ba, bai berdina sentituko dute eta berdin jarraituko diate. Jon Izagirrerekin gaude, bukatu da, lasterketa Jon, lehenengo balorazio bat ola, bote prontoan. Bueno, balorazio pertsonala ez bate ona ez. Gizan aurreago egotea espero nuen, gehiago egontatzea eta taldeki laguntzea, esku egotatzea. Bai, gaur egun egorra izan da, zira zer nik oso azkarri liga. Bero indigu, ez eta esun asko, eta ez dakit. Ba, hankak ez dut izan gaur eta lehenko igoeran bertan ja, ba, jokoz kanpoko ditu nahiz, eta bueno, alde horretik pixka triste. Gero selekzio bezala nik uste, bueno, balde hon egin deula eta burito gozaren posturrekin bali bizte ba kontentu, ez dana eman denane, ba ez da posti. Kristo Berrerozlearen begiradapean dagoen hiri erraldoi hau guztioi zaigu ezagun. Hiriaren bereizgarri diren inauteriak eta Ipanema eta Copacabanako ondartzak direla eta. Biztanle gehien duen Brasilgo bigarren hiria da Rio. Horietatik asko eta asko fabeletan bizi dira, 2 milioi inguru.
pobreziaren mugaren azpitik hiria inguratzen duten muinoetan eraikitako auzoetan naturarekin kontaktu zuzenean daude. Izan ere, kontraste sozialak oso agerikoak ditu, herrialdearen egoekialdean dagoen hiri honek. Urteetan, herritar txiroenak hirigunetik urrutien dauden auzoetara bidaltzeko alegina egin dute agintariek. Eraikuntza garestiak erosteko ahalmena dutenen mesedetan. Kontraste sozialak nabariak izanik ere, Rio de Janeiron bada batak eta besteak batzen dituen gauzarik. Kirola eta bereziki futbola oso presente dago. Bai fabeletan eta baita hondartza turistikoenetan ere. Non voleibol partida improvisatuak eta surflariak elkartzen diren. Bertako gastronomiaz gozatzeko aukera ederra ere ematen du Riok. Lana bukatuta, boteko esaten dieten tabernetan elkartzen dira bertakoak, eta zerbait jan eta edan ohi dute. Platerroikoenen artean ezin aipatu gabe utzi feijoa da, babarunez eta txerri, txorixo eta bestelako haragiz osatutako plater ezaguna. Horrez gain, beroari aurre egiteko aukera ematen dute askotariko zuku zaporetsuek naiz bertako garagardo eta kaipirinak. Hego Amerikan azken hilabeteotan indarran dizartu da zika virusa. Eltxo baten ziztadaz transmititzen dena. Hain zuzen ere, Brasil izan da gehien zigortutako herrialdea orain artean. Zer da baina zika virusa? Aedes aegypti izeneko intsektu baten ziztadak eragiten du virus hori, naiz eta sexu harreman bidez ere transmiti daitekeela uste den. Ziztadaren ondoko egunetan ager daitezkeen sintomak dengearen antzekoak dira. Sukargarina, buruko mina, ondoeza, mina artikulazioetan eta giharretan eta konjuntibitiza. Tratamendu simplea du zikak, analgesiko arruntak hartu, deskantzatu eta likido ugari edatean oinarritua. Bada kezka nagusi bat. Virusa zabaltzearekin batera, nabarmen igo da mikrozefalia gaitzarekin jaiotako aurren kopurua. Eta bata bestearen ondorio dela uste du osasunaren mundu erakundeak. Olimpiar jokoen aitzakiapean Brasilera bidaiatzeko asmoa dutenei hainbat gomendio eman dizkie. Horien artean, handauden bitartean sexu harreman orotan preservatiboa erabiltzea eta handik itzulita hilabete batez odolik ez ematea. Olimpiar jokoen atarian virus alako indarrez hartu izanak kirolari ezagunen erreakzioak eragin ditu. Serena Williams eta Novak Djokovic tenislariak besteak beste kezkatuta azaldu dira, baina ez dute zalantzan jarri beraien parte hartzea. Brasilera joatea kolokan jarri duenetako bat, Espainiako saskibaloi taldeko izarretako bat da, Pau Gasol. Esperma izosteko prez zegoela ere zabaldu zen. Neurri hori bere hartzeko prez agertu zen Greg Rutherford, 2012ko Londreseko jokoetan luzera jauziko txapelduna izan zen atleta ingelesa. Ez joatea erabaki duenetako bat, Rory McIlroy da. Ipar Irlandako golf jokalari ezaguna. Kaixo Bergazale, Sasnitzeko portura iritsi berri naiz. Agirre lehendakariaren ihesaldiaren urratzei jarraiki Trelleborgera Suediara ferri hartuko dut hemen. Handik Göteborgera egingo dut, oraindik ez dakit oso nola, eta bertan Riora beste itsasontzi bat hartuko dut. Lehendakariak 1941an ibilbide hura burutu zuela sinetsi beharra daukat, bere egunkarian hala idatzi dut zuelako. Ihesaldiaren irudirik ez da gordea, eta hemen ere ez dut bere arrastorik aurkitu. Pokemon Go eta sare sozialen egunotan, dokumentatu gabeko aspaldiko istorioek badute bere xarma. Irabazi zuen diplomaz gain, nik ez dakit adibidez Jose Luis Cortak Moskun 1980an Olimpiar Jokoetan parte hartu zueneko irudirik gordeta edukikote duen etxean. Kontsolaziozko finala irabazi zuen Jose Rabi Artzabalekin batera, zazpigarren izan ziren. Handia litzateke orduko irudiren bat ikustea. Nik bilatu izan ditut, baina batera arrakastari gaur ingoz. Mal sehen, was dir jetzt noch dazu einfällt. Estropadeiek YouTube-en ez egoteak izan ditu beste zeharkako ondorio batzuk. Interneten bere izena bilatuz gero, Jose Luis Korta txapeldun olimpiko moduan agertzen da hainbat eta hainbat horri aldetan. Utzegitea nola zabaldu zen batetaki,
baina bat ere kalterik ere ez diogin bere mituari. Suederea doan ferri hau ez matxuratzea zeiztripua badago eta salbamendu txalupan arraunean ipintzen banaute, ez gara oso urdira iritsiko. Behintzat uste dut segikan eukan sikario arriskutsua atzean ustea lortu dudala. Edo behar bada ez, bat edaki. Aio berria zale! Datozen egunotan, proba garrantzitsuak jokatuko dituzte Euskal Herriko kirolariek, tartean zailkatze fasekoak. Ez da, Ander? Ba, bai. Ba, Ainara Arratibelek oso ondo iragarri zuen zelenengo saioan, Simon Biles izaten ari da Rio 2016ko izarretako bat. Atzo, gimnastikan irudi ikusgarriak utzi zizkigun. 19 urte besterik ez ditu eta jada hiru munduko txapelketa irabazi ditu. Hirurak jarraian. Eguneko irudiaren protagonista bere izango da. Baina bakizu estatubatuarrak oso ona diala euren irudia saltzen. Eta baiz ez da gutxiago marketing kontuetan. Iragarkiak egiten ditu. Although just 4'8", Simone Biles is not to be underestimated. Despite her size, Simone is packed with power. Refined, concentrated power. That's why she trusts Tide Pods. She knows small can be powerful. Eta adi, Ander, bere emoji propioak ditu, Simonjiak. Bueno, ba, gaurko programa hau berak agurtu dezake Simonjien bidez, ezta? Oh, my God.